Ni Uxue Alberdi naiz, eta beste bertsolari batzukin batera eskatu ziguten bertso bana edo duina abesteko euskara nazioarteko egunerako indan bideorako. Eta nik uste dolako gauzak ondo daudela, eta beharrezkoak diala, baina euskeran egoera hobetuko bada, transmititu behar dana ez da, nire ustez, euskera danik hizkuntza txiki, gaixo bat, zaindu behar dana baizik. Euskera beste hizkuntza bat dela, beste hizkuntza guztiek bezala, edo zertarako balio dezakena, eta nik uste jendia erakartzeko modua dela konturatzea euskerarik ez dakitenek ere mundu bat galtzen dutela euskerakin bakarrik. Jaso dezakezuna beste hizkuntza guztiekin bezala. Euskera beste hizkuntza guztiek bezala badalako mundu bat ikusteko betaurreko bat edo modu bat. Eta adibidez, gaurko prentsaurrekoan bertan kazetari batek euskera ez zekilako osorik errepikatu behar izan da diskurso guztia erderaz, eta guk ja automatikoki iten dugu, translazio hori. Eta azken baten ez dugu sentiarazten, ez diogu jendeari sentiarazten behar izanik hizkuntza hau ikasteko. Nik uste beste aleman bat egongo balitz, eskatuko balu alemanez egiteko, ez genukela egingo, ez? Orduan ez esaten izan berganik radikal hutsak, baina bai transmititu, hizkuntza hau ez badakizu mundu bateko giltza galtzen duzula.